Kaixo neska mutilak. Egunero, zenbat ordu pasatzen dituzu sare sozialak erabiltzen? Ala haiek erabiltzen zaituzte? Ikusiko dugu. Sare sozialek gure bizitza asko erraztu digute. Lagunekin komunikatzeko, azken berriak jasotzeko, ondo pasatzeko, baina baldakizu nola eragiten duen horrek zure denboran eta batez ere zure harretan? Batez beste egunean zehar, gazte batek 3-4 ordu erabiltzen ditu sare sozialak. Eta honek onurak eta kalteak ekarri dizkigu. Esaterako gehiago ikasi aldugu, baina beste aldetik denbora gehiago galdu aldugu. Gainera autoestimari kalte handia egin aldio etengabeko konparazioagatik. Osasun mentala gure lehentasuna da, ez argazkiak igotzea. Adibidez, ezagutzen duzu pertsonai hau? Bai, da Tom Holland pelikula asko egin dituen aktorea. Aktore honek arrakasta ikaragarria izan du. Hainbat pelikula egin ditu esaterako Uncharted, Spider-Man, eta horrekin batera bere ospeak gora egin zuen. Baina hau ez da beti ona. Hainbeste ospea eta sare sozialek eragiten zuten estresagatik, arazo psikologikoak eta emozionalak izan zituen. Eta etzekien nola atera. Orduan erabaki zuen sare sozial guztiak kentzea. Eta halaxe egin zuen. Tom Hollandek zeukan milioika eta milioika fanatikoek galdera bera egiten zuen. Zergatik egin du hori? Eta berak bideo bat grabatu zuen esanez. Gehiagizko tentsioa eta presioa pairatzen zuela sare sozialen bidez eta horrezagatik kendu zituen. Zentzudunez, erabili behar dituzu, nola erabiltzen dituzu sare sozialak? Hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Hurrengora arte.